Kaixo, nioan esan naiz eta aurten Bukarestera joango naiz. Aurkibidea. Lehenengo horrian aurkezpena dago, bigarrenean ekipajea, hirugarrenean zenbat egun eta beste informazio batzuk, eta gero eguna. Ekipajean. Bukaresten neguan oso hotza egiten duenez, txapeta lodia eta plaka erosoak eraman behar dituzu. Normala denez ere barruka arropa eraman behar dituzu. Dirua. Errumanian lehia dago eta aldatu behar duzu eurarekin. Informazio gehiago. Lehi errumanieraz lehoiak esan nahi du. Zenbat egun? 5 egun egongo gara. 23-tik 28-ra. Ze hotel? Hotel Stere. 3 izar ditu. 5 egun egongo gara inez 120 euro eraman behar dugu, ordaintzeko. Garraioa. Hegazkinean joango gara. Zenbat kostatzen du dena batera? Dena batera 420 euro ordainduko dugu. Baina 100 euro eraman behar ditugu balazpada eta 520 euro eraman behar ditugu. Lehenengo eguna. Lehenengo eguna legebiltzarra joango gara. Informazio gehiago. Bukaresten dago legebiltzarra espaziotik ikusten da. Bigarren eguna. Bigarren eguna Orozeluko Pilor joango gara. Informazio gehiago. Orozeluko Pilor esan nahi du errumanieraz la ciudad de los niños. Hirugarren eguna. Tradizio popularren museora joango gara. Informazio gehiago. Errealitatean esaten da el Museo del Pueblo. Laugarren egunean joango gara Nikolae Ceausescuren etxera bizitatzera. Informazio gehiago. Nikolae Ceausescu izan zen diktadore handi bat. Bosgarren eguna. Joango gara Liburutegi Nazionala, gero maleta egin eta bueltatu Gasteizera.